Minuzera, Iazki, ondo? Oso ondo inguratute gaur. Gaur bai. Egun bereziak bizi ditugu, Bai. Nik ere, aurre ikusi nuen, saioek egiten hasi aurretik, umeekin etariko gara, proban jarriko du nire aitatasun zena. Eta? Ea zer dion. Eta? Eta hirugarren saioa gaur, momentuz ondorioa. Ez dut aita izan nahi. Nik ume izan nahi dut. Betiko, datozela gure gobiatu da bezez! Etxeko txiki zolarriak! Izar eta Katrin, Beñat eta Martin, Aiaratan, Ni nahi dut eurekin batera jolas egin. Oso ondo. Ez euren ardura duen izan. Izar eta Katrin, Gabon, ongi etorri? Kaixo. Zer modu zaudete? Ondo. Nondik etorri gara? Isorretatik. Isorretatik. Txiki-txikitatik lagunak zuek. Bai. Besteak beste, Isorretan ere jaio zinetelako oso gertu, ezta? Bai. Zertarete, auzo berekoak. Bai. Esan daiteke ze auzotakoak, edo gero izango ditugu... Ze auzotakoak zarete? Elizalde. Elizalde, gero portala taia hori ez dugu esango, bakoitza bere etxean noski. Izar, gauza asko egite dituzuzuk. Bueno, Katrinak ere bai, Izar, eskolaz kanpo zertan aritzen gara? Eskolaz kanpo... Kontuz, zerrenda, Danza moderno. Bai? Gimnasia rítmica. Zirko. Zirkoa. Pala. Pala. Eta euskal dantzak. Pala, txalo bero bat, ez hori duzu. Eta etorri zara minutera, pizka bat libratzeko, ez da? Estres guztiotatik. Izar, honena zer da dantza moderno? Bai. Bai. Bai, ez da? Eta gimnasia rítmica. Zuere gauza askotan aritzen zara, Bai. Besteak beste? Gimnasia rítmica, Baita ere? pala, Hala ere bai. zirkoa, dantza moderno eta gehiago. Hortan ere auzokideak zarete, nolabait, ez da? Bai. Denbora librean ere, ze ondo. Izar, handitan zuk izan nahi zenuke? Institutuan euskarako andereñoa. Bai, irakasle izan nahi duzu, Euskarakue, historiakue? Ez, Euskarako. Bale, oso ondo. Euskaraz garbita zuzen hariko gara gaur, bada ez da, minduzen. Eta Katrin, zuk berri? Ez dakit. Ez dakizu oraindik? Ez. Ba... Bizkor hasi pentsatzen ez, Roma. Denbora dago oraindik eta hainbeste gauza eginda gainera zerbaitetara iritsiko zarete. Bai. Printzipioz, luzen ondo pasatzera. Ados? Bai. Eskerrik asko. Zorte on. Ongi etorri, Beñat eta Martin, ze moduz? Ondo. Beñat, nondik zatozien? Zumaia. Zumaiatik, Zumaia, leku bai. ederra, Martin, bai ez da? Zer zaria betiko lagunek, bai? Bai. Bai. Eta kirolzale amorratuek bai bat eta bai bestie. Bai, Beñat, zer egiten zu, ze kirol? Futbola, eskupelota, pala... Bertso eskolan bebazabiltz, eta reala... Bueno, maitezu, era sutxu baten, ez da? Oso ondo. Gure publikoak ere bai, Bai, ez da? Real zalea zarete? Bai. Bihotza seinalatu zen. Bai. Eta baina, zu badakizu handitan, igual zezen nahizu? Irratia esataria. Benetan? Ze ona. Ze irratitan? Euskadi irratia. Alan, kiroletan edo, ez da? Tipo serioa, Ondo. Martin, zuk pentsatu zu, handitan zer izan? Ez, oraindik denpari dago, ez da? Bai, bidaiatzita zuri autokarabanan eta asko gustatzen zaizu. Bai. Igual, hau izango zen handitan, aventura zale bat. Gidari edo... Claro. Eskubaloia, itxasu Martin? Bai. Eta zer gehiago? Pala, futbolian bai ibiltzen naiz. Bertsolaritza, eta irakurtzea gustatzen zaizun neuri, bai. Hola, Martin, hola, liburu bat, asko gustatu zaizuna? Irakurrizune azken aldizen edo? Ez dakit, normalean gehi dana gustatzen ez. Bai. Ze ondo, Martin. Arkaizkan orenak eta... Bai. Bagoitza bere. Beñat eta Martin, ongietorri miluzera. Eskerrik asko. Eta hirugarren bikotea, Aiara eta Ane Gabon ongietorri. Hau, bueno, eskar. Nondik? Leitzatik. Leitzekoak. Bai. Aiene baserrikoak ez zarete izango. Bueno, partekoak baditugulakoan, besarkada bat leitzar guztiei. Aiara, leitzan bai, klasean formalariko zarete noski. Ikasle zintzoak zarete? Bai. Esan dira zuen lehen pixka bat urduritzen dutela, ja ez. Edo horreinik ere bai. Bai, egin nahi duzu arnazketarik eta batzuk. Ea, hartu arnaza. Bota. Asko zobeto orain, ez da? Ale, publikoa lagundu. Hartu arnaza, bota. Vale. Lasai. Klasetik ateratakoan Aiara zertan aritzen zara zu? Pianoa. Pianoa utzu duzu? Bai, eskubaloia. Eskubaloia. Zaldin ibiltzen naiz. Baita ere? Bai, eta pianoakin batea, musika, solfeoa eta koroa. Hausten nuen pianoarekin batera zaldia, biak kombinatzen. Gauza asko. Eta Ane, zu aritzen zara? Ni musika, eskubaloie, trikitixa, panderoa, euskal dantzak. Denetik egite dute. Dauzkagu umeak esplota dute egia zan, Eta handitan, Ane irakasle izateko gogoz? Bai. Ze ba?
Ez dakit, ba... Ondo biziote diren edo, susmoa. Gustatzen zaizu, irakatzi ez da? Oso ondo. Bai. Eta aiarazuk? Albaitarie. Albaitari izan nahi duzu, Bai. no? Berezik izein da zure horrela animali maitatua guztokoa? Zaldie. Zaldia, noski. Aritzen dut da zaldia. Eba gaur trostan, oso ondo pasago dugu milutu. Eskerrik asko guztiak etortzi horren. Animo zortean. Eta eskerrik asko. Hau da, publikoa. Oreretako gure laguna, gau bazuek! Orereta ikastolatik. A ber, esan digulako txoritxu batek adi egoteko oso publikona daukagula bai, gaur. bai. Erakutsi beharko zui, erakusteko Hori da. prest? Seguru. Txaloak Vale. ez ditzagun agortu oraindik ere, ze aipatu gara Indartsu datoz. Gaur, zakuan, jokoan daukagula noski. Irrizarri landera joateko familia osarentzako bidaia zoragarria! Oso ondo! Ikain? Horretarako lanean hasi beharko duzu, prest? Zuepen, Bai. lanerako? Bai. Oso ondo. Ba, gure lehenengo proba, arrasto. Izar, Katrin, zebuk erantzuten hasi. Lehenengo Bai. tablan. Lehenengo arrastoa, hause da. Asko ezagutzen duzue. Hau oso zabala da edo zer Probatu izan daiteke. zerbait. Txintxaunak, Adibidez? Euskal Herria, Txakurra. Txakurra. Txakurrak? Hi burua usteak sortzen trebeena da. Burua usteak izate ditugu honekin. arazoak, intxaurra, Zenbatzen eta. Matematika. Ba, bai! Hau! Lehitzarrak! Aiara, ane! 90 puntu zuentzat! Oso ondo! Hemen buruketekin eta, asmatu dute. Izaten da, burua uste asko matematikekin. Zein dugu irakasle matematikan? Nik Amaia eta... Nik Maili. Eta ze bidaliko diegu, besarkada bat? edo- Bai, besarkada bat. Besarkada bat, ados. Besarkada bat eta- Diplomazia momentuz. Bigarren taula. Beñat, Martin, zebek hasiko zarete erantzuten. Lehenengo arrastoa. Zuen etxean horrelako ugari daude. leioak, Lehioak? Zortekoak zuen? Maiak. jolasak, Bikotekidearekin daude ia beti. zapatillak, Oso bero! Altzerdik. Hane ez da biltxan da. Galtzerdiak, Bai, oso bai, bai, ondo. zuentzat, puntu gehiago! Aiarane, ba, hirugarren taulako. Lehenengo arrastoa, zebek hasiko zarete erantzuten, eta likido batzuetan, solido besteetan. Ura. Izan zitaken? gaza, euria, Zuria batzuetan, marroia besteetan. Arrasta ona. Zuria, marroia... Bai? Zer? Ez. Papera. Papera. Babitu. Zuria da marroia. Ados. sopa, Sopa. lurruna, Ez da. Gozoa batzuetan, mikatza besteetan. Gozoa gehienetan. Txokolatea. Oso ondo. Irutik iru! Lehitzarrek, irutik iru! 80 puntu gehiago! Aiara, ane! Hau da, hau, Aparrak, fuerte torriera. Ezkara gutxiago izango, Izar eta Katrin, hartu lekua orain imintziok azuek, zirkoan eta arituta jakingo duzeta. Egan Martin, bestaldean zuek, eta bibikoteak erne, Bai, puntutxo puntuak. batzuk behar dituguta. Biltzeko denbora. prest. Pentsatu eta hasi. Zer da hori? Oso Kometa. ondo ari da, surfealaria, Ez da kometa ez? ulatua, Ez. Kometatik gertu. parapentea, Ez. Bigarrena. Ba, Katrin. Bai? bai, kaja, Bueno, Beñat Martin, segi botatzen. kanasta, basura, Bai, oso ondo, zakarontzia. biok, Hirugarrena.
Zertan ari dira? Bai? Probatu, baina Martin? Zer da hori? Karratua. Bai, eta karratu Maia. hortan? Maia. Zer dago eskuan? Telebista. Ados? Telebista eta ikuslea. Telebista eta ikuslea. Hartu lekuen. Itzuli. Bai, telebistara iritsi gara. Izar Katrin, aukeran hemen gaude gu ere. Telebista aurkezlea eta kamera. Eta lehenbizikoa... Hegazkina. Soinurik ezin da, hori egia da. Hori egia. Bai, bueno, ondo zue. Bai, ni bai. Bat, hogeina puntu. Venga, zeo zertxu, ez torreñatu dituko markagailua. Oraindik ere aldeak nabarmen. Nola da, publikoa hegazkinarena egiten, mesedez? Horeretako hegazkina, guau. Otuz, Horetako abiazioa. Oso, Baina, Martin, hartu hegazkina eta zatozte hona, mesedez, eta lehitzarrak, segi puntua biltzen. Honena, zara. Dinot, lekue igual, bai. Martin, baina, denbora. Biolina. Pentsatu horrena, txaron, Eta hazi orain bai. Biolina. Bai, noski. Oso ondo. Bigarrena. Pertsona. Bai. Txapela. Janaria. Bai, ondo. Bai, nor da? Palomitak, ikuslea. Ez. Zinema. Ez. Jan. Bai, orduen nor da? Ze pertsona da? Jalea. Ja, baina, beste zerbait. Zer egiten du honek? Adibidez, hor. Zertan ari da? Ireki. Ez. Pertsona. Bai. Hirugarrena. Egin hau, batera. Zezena eta pertsona. Eta ze pertsona? Korrikalaria. Ez. Zer da ba? Egin bainat, nola egiten du? Norekin egoten da zezena? Zer? No, hartu lekuen. Toreatzailea, toreroa. Oi, eta sukaldaria zen berzi, Bai? Ze prestatu diguzu baina, momentu hortan? Tortilla. Tortilla. Tortilla ikusten zan. Huelta ondo emanda, Huelta ondo emanda. Badakizu tortilla bat egiten? Bai. Bai, bikain. Oso ondo. Beste gehiena puntu banatuko egiteko. Aiara, eta han ez ere initzio batzuk egin nahiko dituzu, ba? Bai. Hartu lekua, Izar Katrin bestaldean. Puntu beharrean bereziki lehenbiziko bitaldeak ikusiko dugu. Zer da garren ariketak? Denbora! Eta hasi? Aurdun. Ez? Olentzero. Bai. Bai? Oso ondo. Otsoa. Ez da otsoa, baina segi. Leoia. Oso ondo. Irakaslea. Bai, zer egiten? Zertan ari da? Irakaslea, mehatxatzen? Zarto esaten. Bai. Bai, herrieta egiten. Nori? Nori? Ikasleari. Oso ondo. Oso ondo. Eta... Esanguratsua kasu honetan, keinuka horrela egin eta irakaslea. Segituan ulertu dute, Isorretan zer dira, gogor txamarrak irakasleak? Bai, Bueno. Zerbait esan nahi diezu irakaslei? Ez. Vale, hobeto. Apa, kaixo. Bai. Begira pegatorrak orain. Danak asmatu ditugu imintziokan. 70 puntu aupazuek! Eta aipatu ditugu Izar eta Katrin, zuen irakasleak, irakasleekin bai, baina klasekideekin ere hariko zarete, ezta? Bai. Jatorra dira? Bai. Asko! Bai. Ikusiko ditugu? Benetan? Sorpresa, ez ustekoa. Begira. Izar eta Katrin isorretakoa, zebia zeparie. Izar eta Katrin isorretakoa, zebia zeparie. Ni luzepero, nezorminen jarriko dabe zantzie. Ni luzepero, nezorminen jarriko dabe zantzie. Gora eta gora, kantuita ezarta, gora gure euskara. Gora eta gora, kantuita ezarta, gora gure euskara. Musuak dibat, jaso deizue plazatik nira monera. Musuak dibat, jaso deizue plazatik nira monera. Animo neskak! Azte kuadrilla! Ze jatorra
motorrak. Hauek dira zuen klaseki guztiak? Bueno, guztiak Asko gehiago ere bazarete. Edo gehienak. Bai, bueno, Oso jatorrak, plazako lagunek eta ibiltzen zari, Bai. ezta? Bai. Guau, eta ze doinu ederrien, klaro, honek Bertakoa, espadalantzak eta noski. iurretakuk Bai, eta bai, oso ondo. Eroglifikoak, neskak, ja, indarrak hartuta, ezta? Hau ikusi eta gero, ja, eroglifikoak asmatzeko prest. Vale. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Eman zuk lehenengo, Musua. musua aurren izkeran, venga. Nola esaten dut umeek musu? Pa. Ados? Vale, eta behien? Mua. Pa mua. Eta behien? Pa Eta bekotxori zen? Patsuma. Pasua. Pausua. Pausua. Orain bai, ikusi dugu. Musua musua aurren izkeran pa, eta uso bat, pausoa. Eman zuk lehenengo pausoa. Vale. Vale, Ados, orain bai. Bai. Bigarrena bizkor abiatuta, hau paneskak, bigarrena denpora. Egan, joan da. Mari. Baderantzuna Mari. Arrautza. Arrautzako zer? Mari laranja. Zer da hori? Gorringoa. Vale. Mari gorringoa. Bika. Mari gorringoa. Oso ondo Mario Bros eta aukenduko diogu Mariori, Mari, eta arrautzan zuringoa badaukago, baina ez dugu behar, gorringoa bai. Mari gorringoa, oso ondo. Zer nahiago, zuringoa edo gorringoa? Gorringoa. Ni be bai. Bai, ezta? Zuk? Denok ere, bai. Bai. Berroita mar puntu, osalto. Zergaz. Edo nazita. Bai, aukeran biak, noski. Zuringoa, gorringoa Bai, probadegaz. bai. Erdo. Beñat Martin, zuek aukeran gorringo bat edo eroglifiko batzuk? Eroglifiko bat. Bai, oso ondo. Sukaldaria izan arren. Onak zarete eroglifikoek asmatzen? Bai. Erakusteko prest, Beñat? Bai. Oso ondo, lehenengoa denpora. Nire txoriak ez du gogoko, Arrano. ez da arranoa, zein da? Bale, behien zenota. La. Bale, Ados. labadera entzuna ez edi. Goiko txoriaren izena beharko genuke. Utre. Ez? Zumaian egoten die portuen. Kaio. Bale? Kaiola. Oso ondo. Kaioa, akenduta kaio, eta la nota kaiola. Oso ondo. Pesatu, kostakoak izan da, utrea eta. Kaioi begira ez zarete egoten zuek. Ba, batzutan bai. Tarteka. Batzutan bai. Bestelakoak dira, Zumaiakoak, ez da? Bai. Ba, mutilek, bigarren eroglifikoa, denpora. Aterkia dago, Kanpaia eta... bale, kanpaiak zer? Tintin. Ez? Antzekoa? Tantan. Irakurri? Tantan eta ka. Aterkia dago? Tantaka. Oso ondo! Tantan esaten da gintzen, tan batekin nahikoa kanpaiak tan, ta, eta ka. Tantaka, bikain. Zora, garri. 100 puntu Zumaiara! Oso ondo, Beñat Martin. Aiaratan, eroglifikoetan zuen jakintza erakusteko momentua. Ondo? Bueno. Urduri? Ez. Asmatuko ditugu seguru, hau neskak, lehenengoa denbora. Antxonen txistea. Ze ikusten dugu? Txakurra eta... Bale, nola irakurriko dugu? Txarra. Oso ondo? Txarrak. Txarran. Txarra. Bale? Adekoa? Da. Oso ondo. Txarra da. Oso ondo. Txakurra zilabaka, kurik ez, txarra eta panda. Panik ez, baina da bai. Txarra da. Eta enuntziatu hori ze, ez dut. Zure txistiak oso txarrak. Oh. Tua da, ezin direla kontatu hemen etxeko txikien aurrean. Beraientzat onak ez dira. A ber, bale, egingu bosketa bat, zuek. Gorantz edo berantz. Antxonen txistiek, bai edo ez. Onak edo txarrak. A ber? Berdinketa? Zuek ikusi, Berdinketa? Zuek ikusi, Gero badaukat bat kontatzeko, baina behar dut gurasoen baimen sinatua. Hori ekarri eta kontatuko. Bueno, berdinketa, ondo. Hori da. Aiara eta nirentzat, txistea ona, asmatu Bai, duguta. noski. Oso ondo. Ja, bigarrena? Bigarrena denpora. Nola joan zara irira? Arine. Nor da? Arine. Bale, egin eragiketa? Arine. Bale, ordezkatua hori? Tarene. Ez? Ez. Tene. Terene. Trenen. Eta non?
Irabazi arteko arene ikusten dugu, hori, tegaitzeko ordezkatu. Trene eta trenean. Ai, segundutxu bat falta. Gerritu ibili gara. Osatzeko trene hori han geneukarako. Eta trenak iez egin du. Bueno, bigarrenak. Lehenbiziko asmatuta 50 puntu. Leitzara. Ondo ari gara, bai? Beñat Martin, zuek ere ondo? Bai. Indartxu, Bai. zauzie? Bai. Kaioi begira? Ez. Bideoari begira. Ikusi ze heldu zaigun zuentzat. Beñat eta Martin! Ikusten duzuenez, hau bizi eta belarri prest gurekin etorri dira zuei animatera. Zubaia Elizonaren partetik, Ze ona! Nortzuk dira, Beñat Martin? Lagunak, hau bizi berar prest danak. Dena batera, parkean. Oso ondo. Ze giroa, oso ondo. Hau biziak aipatuta eta belarri prestak, horeretako publikokoak. Hau biziak dira eta belarri oso finekoak ilaski. Bai? Izatu Seguro? didate, bai, miluzeko abesbatza lehiaketan parte hartu nahi dutela. Miluzeko eskua abesteko prest, bai? Hasiko gara? Ia ba, Eitxan, bai, oso fuertea. Sinetxita, lehiatzera goaz, Teilatu erortzie. Goazen. Venga. 1, 2, eta 3. Ba, ze ondo. Hau batzue! Oso ondo. Oso fin, laguntzari bat ere behar gabe, hauek etxeko lanak ondo egin dituzte. Hau ze izango da, Iñaki dalako zuen irakaslie? Bai. Orain, aukeran Iñaki edo nire txisteak? Ja, ados. Bai. Ni ere hasiko naiz nota jartzen, kontuz. Ba, eskura ja abiatzeko moduan gara, lanean hasteko prest. Bueno, falta zaigu elementutxo bat, magia pixka bat erakarriko duen. Laguntza txiki bat. Bauzkagu hortxe, tresnatxo bat Ader guk? zuek ere buruan jartzeko modukoak. Hartu hemen, bestela jaski, ba, dauzkazu. Badakot. Ondo? Hori zer bola politxe. Bai, ez da? Oso dotore, hauek elementuak magikoak dira. Parkatu Antxon, ez ara planuen sartzen. Ja. Antxonen urtzau balaro hori mabi, gehi adarrak bi. Jarri beste zeo zer. Agarra, euskat, zein hori dugu. Bizitza, horrelako da, errealitatea bezarkatuta aurrera. Nokez, lastan. Hain zuzen. Magia egiteko prest gaude? Bai. Ba, deneti daukazu, izarreko etarroekoak eta antenak eta. Izar Katrin, hau zuen eskua, lehenbizikoa. Vale. Hobe duzu urtarrilaren 6ko bazkarian. Lehenbiziko galdera, zenbat kilo patata dira 25 tona? 250, 2500, 25.000 edo 250.000? 25.000. Patatak, Bai, noski. Etiko trampa, bai. Oso, no? Vale. Bai, Izar, elementu gehiegi, ez da? Bai. Lasai, bat aukeratu eta aurrera. Musika! Hora begira jarri naiz, batean lainoen formatean galdu dut erlojua. Ze hitz errepikatuko da bulegoren kantu honen errepikan? Kantu, egan, bueltan, laino... Azera, entzun dugu? Egan. Hasi naiz batean, egan... Eske, bizituz Oso ondo, Horretarrek, bai, abesti guztiak, Dagizite buruz. Oso ondo. Ze esan nahi du, toz hitzak. Hartu, jaso... Etorri. Toz. Toz. Ondo. Ai, eso zen denbora. Toz. O letra agertu da. Ondo ari gara. Kostadetik joan da, Erne, hauetatik ze herri dago Zarautz eta Zumaia artean. Orio, Getaria, Deba edo Mutriku. Orio? Getaria. Zer moduz, Getariarrekin? Ondo? Epa, kontuz, Beñatek deabru adarro egin. Izar Katrin. Ze ikusentzunezko hasten da musika honekin? Ze beldurra, Sabrina, Harry Potter, Wednesday, edo Stranger Things. Izar Katrin. Stranger Things?
Errebotea. Wednesday. Wednesday? Oso ondo. Adams familiako kidearen telesaila, bai. A ver. Baba bat agertu da. Bai, agertu da, baba. Izar Katrin? Zenbat silaba ditu Aizarna Zabal hitzak? 4, 5, 6 edo 7. Euskara irakaslea hemen. Zenbaketa lanetan. Bai, bikote? Lau. Errebotea? Bost. Oso ondo. Bai. I. Beñatek eta Martinek askatzeko aukera ere badute, Ez dago zuen askatzeko tankera hondirik momentuz. Segi begira, Nola egiten du indio jarrak? Glu, glu. Egin. Glu, glu. Buah, ze gogorra, Diru ze gorkez izatea. Gli, gli. Buelta ekarriko du honek, Bai. Gulu, gulu. Edo glo, glo, bai, berez egiten du. Baina hori, estandarrean ez dakit nola den. Gli, gli. Gli, gli. Glu, glu. Glu, glu. Bai, oso ondo. Zeta batzuk agertu dira. Urrengo urteko rosko ordaindu behar izaten da, hau gertatuz gero, Beñat Martin. Oraindik ez. Errosko. Askatu nahi duzu, Beñat? Ez. Aurrera, ba? Ikurrasko. Zenbatetan esan du Izarok hainbeste hitza? 2, 3, 4, 5. Lau. Berriz ere 4. Bai. Ai, kale. 3. 3? Fain gutxi. Oso ondo. Fain gutxi. Eske hitza. Ba, eta askatzeko aukera, mutilek. Eske hitz hori. Hor hitzen batekin daukagu zalantza. Bai. Probatu nahi duzu dena den? Ez du zigorrik probatzeak, Ez. Ez. Segi ba. Ixorretarrok. Aurpegiko ze atal falta zaio Homer Simpsoni, belarriak, sudurra, ahoa edo bekainak? Zar, Katrin? Homer? Ze falta zaio? Erantzun bat? Belarriak. Belarriak? Bekainak. Oso ondo. Ahi ba, Noi? zut pentsatu inoiz. Zaka bekainik? Bai. Garuna ere justukoa. P letra agertu da. Probatu nahi? Bai. Errege opileko baba zuria ez tokatzea. Itxaron. Erreparatu ondo. Beñat Martin. Ze letra bat Irakurri. sobera esan dugu. Irakurri ondo ari zineten, Errege opileko baba zuri ez tokatzea. Ondo. Hori bai, oso ondo. Bai. Aitxatxirik, ez dauka. Ondo, banatu dugu lehenengo komaina. Beñat Martin, ondo? Besti puntuak lapurtzen, komodina eskuratzen. Zaguena da bigarren eskua. Ondo. Tantarik tanta, euriak kanta. Horrela dio. Entzun hau. Zer eskutatu dugu Pirritx eta Porrotxen kantuan? Kantatuta, Ez que ez dakit, kantie. Gulu. Elepetiti wow, wow, ilipetiti wow, wow. Tiu, ez que ez dakit, tiu, au. Gero nahi du zati hauek aterata, Ez dakit, kantie. Euskal Herriren bakarra izango nahi. Elepititiwo. Aia da, ne? Igual ez du lagundu nire... Nahiko lan, egia esan. Ez zen erraza, Ilipititiwo. Izar, Katrin. Guau. Oso txarra ez dute, Ez.
Tibo. Te irakurriando. Beti abesten dugu hau bazkatzen hasi aurretik etxean. Oitura daukagu. Ba, lehenengo letrak agertuta, venga, bigarren galdera. Nola du izan argazkiko basoak? Imako basoa, omako basoa, amako basoa, omoko basoa. Omako basoa. Mutilen txanda. Bai. Baina, Martín? Ima ez dago. Omako basoa. Osondo? Osondo. Ba, baina, Martín, beste galdera bat. Zeri deitzen zaio? Txirringa. Txirrinari, iratzargailuari, bizikletari edo kanpaiari. Bizikleta. Iazkik ez, Osondo. Sinonimoak. Letra! Agertu da. Beste galdera bat. Jarraitu hitz jokoa. Marigorringo, txurigorringo. Bihar eguzkiala eguzkirik ez du egingo. Ilargi gorringo, euri egingo, euritsu dago. Euri egingo. Hau pasuek, oso ondo, Ondo. Literaturtzaleak nabaritu da. Ia ba? Tantarik tanta, euriak kanta. Jarraituko dugu galderekin? Ba, entzun hau, entzun ondo. Hori diote baikorrin ere mugala horie mendikate honek lotuta. Horreta. Ta kantu hau, biona, hau batzuek. Eta gero, E-O-A. Bikain. Horreta. Bikain. Hori gero bezuko dugu. Bikain. Ondo, gero bezuko dugu. Baztaitak musika taldeak ze abeslarirekin egin zuen itzulera. Abestia. Benito Lertxundi Erramun Martikorena, Niko Etxart, Gontzal Mendibil. Erramun Martikorena. Ondo. H. Urdia. Beste galdera bat? Bai. Ba, zein da animali hauetatik pisutsuena? Elefantea, hartz zuria, hipopotamoa, balea urdina. Balea urdina. Ondo. Kostako agerne. I. Urdia. Zer egingo dugu, Beñat Martín? Bai, galdera. Bale, Beste galdera bat. jarraitu aurrera. Erantzunetako zein hitzek errimatzen du zabala hitzarekin. Apala. Biribila estua daukana apala. Apala. Bertsolari zeti ez? Badakite. Apala izarekin bertsoa gota nahi? Ez, momentu honetan ez, egia esan. Tantarik tanta euria kanta ahokora pile bat da, eskatzen duguna. Askatuko dugu? Beñat Martín? Ez, galdera. Ze hitz eskutatu dugu dindandon Gabon kantan. Jaioda, jaunaren semea. Batean dago lastoen gainean. Oitxoden, zezkoden, lastoren gainean, askatxoden. Askatxo. Jaunaren semea. Osando. Askatxo batean dago lastoen gainean. T letrak ere agertu dira. Dindandon. Bai, saiatuko zarete? Odeia zutik eta erreka etzan da. Zuzena da? Oso no! Beñat Martín! Zerto. Eta hortxe errebotearen zai ikusi dugu. Aiaratan, guretzat ere iritsiko da zerbait ba? Aztertuta errebotearen zain. Bai. Ba, opari berezi bat egin beharko. Errebotearen aurretik, diegu. beste oparitxo bat zuentzat, begira. Iepa lagunak, gu aurrera eskubalo italdekoak ga. Taeran partez. Aupa, Aiara eta Ane! Saio errengo zuen. Eutxi goiei bikote! Ze ona! Sasoia! Nortzuk dira horrek? Ekipokoak. Bai, taldekoak. Eta hori da zuek egiten ziren... Bai. Oiua? Bai. Partida hasi aurretik nola? Bat, bi, nola da? Ez dakit. Ez, asmatu egin dute. Bai. Hemendik aurrera egin beti. Ados? Bai. Aurrera, Aiaran, Aurrera, hau zuen eskua.
Abestu gu geu garena, hasieratik amaierara arte. Hitz hauetatik zein ez da adjektiboa? Polita, zaratatxua, handia, ostadarra. Ostadarra. Oso ondo. Batzuk, azteko. Vale. Musika pixka bat. Torero izateari utzi ziotela jardin handi hontako lore ederrena. Norena da kantua? Alaitz eta Maider, Maixa eta Ixiarri, Izaro edo Untzarena. Untza. Ondo. N. Hirugarrena. Zein da argazkiko marrazki bizidunaren izena? Nirata, Azumaki, Naruto Uzumaki, Narumaki, edo Turo Uzuma. Oso guapu da. Bai, egia esan. Bai, marrazki izateko? Naruto Uzumaki. Oso ondo. Ezagutzen zenuten? Ez. Ez da leitzeko hau. Aurrera ingo dugu. Ze animalia mota da hartza, anfibioa, ugaztuna, narrastia, hegaztia. Narrastia. Arrastaka ere biliko da, baina. Anfibioa ez? Anfibioa? Igelak eta. Ugaztuna. Ugaztuna. Oso ondo. Bai. Amaren sabeletik. Hori. Vale. Jaiotzen dara. Ez, Osabelean sortu, gero... Itia eman Jaio eta... aldan lekutik. Bai. Ondo. Aiara, Ane? Vale, sí. Hemen idatziko dugu dena ipuinik printzesa hau esnatuta dago. Ze eskutatu dugu Kainakairen kantuan? Ederrena. Abestu berri gabe. Hemen idatziko dugu dena ipuinik ederrena printzesa hau esnatuta dago. Oso ondo. Eta eskatzeko aukera, Gu geu garena, Sun eta ETS-ren elkarlana kantua. Kantu horretako azken esaldia da, hemetxe daukaguna. Aiara, Ane? Galderak enseñuko. Segi, ba. Zein telesailen posterra da hau? All Things, Wednesday, Stranger Things, One Piece. Stranger Things. Stranger Things. Ondo, ingeles ez aritzen gara Oso ondo. Bai. Erre batzuk. Eta honekin? Jarraitu. Bai, Bai. Zein ikasgaitan ikasiko duzu zer den fusa? Plastikan, naturzientzietan, matematikan, musikan. Naturzientziak. Fusa izeneko lore bat adibidez? Ez da. Ikasgaietan ikusiko dugu zer den fusa. Fusa? Matematika. Izar, Katrin? Zan musika. Musika? Ondo. Bai, borobila, zuria, baltza, Kortxea, semikortxea, fusa, semifusa, oso ondo. Eta askatzeko aukera daukazue? Askatzeko aukera eskua. Zaiatuko zarete? Esan ezetz, esan baina berriz egingo nuke. Zuzena? Oso ondo! Eta komodina isorretara. Markagailuak adidanok, onela ditugu 240 puntu eta komodina eskuratu berri. Iurretan, Zumaia 280 eta 2 komodin, eta Leitzan 540 puntu, komodinik ez, baina puntu asko bai. Bonela kontuak, zein da zuzenaren aurretik. Eta nola ikusten zu panorama? Oso ondo. Ze analisi egiten duzu? Adarra ditu dala oraindik. Baina, Baina bueno, ondo pasatzeko baina asmoz. oso ondo Bai, zela. kiroltasunez. Bale, ederto. Izar, Katrin, zeuek erantzuten hasi, Bai. lehenengo errondan planetak dira, galdetuko dugu. Saturno, Neptuno, Merkurio, Marte, Ilargi, Artistarra, Jupiter, Lurra, Jalai, Eguzkia, Urano. Zangot, Saturno. Erazuna duena. Beñat eta Martin, planeta bat. Neptuno. Ondo. Lurra. Merkurio.
Eguzkitik gertuen. Jupiter. Planetarik handiena. Marte. Gorrixka. Artizarra. Apunteak ondo errepasatuta, Hau da beruena, dauena. Peñat Martin, gauzetxu bat esango zutie. Erantzun zuzen bakarra dauela. Eta aukera daukazue, badakizuelako erantzuteko komodin bat erabiltzeko zebek ikusi zer egin. Urano. Arraiskatu eta Urano, erantzun. Komodin gabe, ondo! Zumaiarrak, 150 puntu. Bigarren taula. Mutilak zemuelkasi erantzuten. Oraindik bi komodin hor eta puntu mordo eskuratuta. Pelikula bakarra dute. Luka, Pixie Post, Cars, Toy Story, Red, Ikusgarritarrak, Brave, Ratatouille, Wall-E, Supertramps, Zutik. Pelikula bakarra dute. Ratatouille. Film bakarra. Zopolita. Luka. Italiako kostako herritxo batean. Red. 2022ko filma, bakarra. Toy Story. Hauek... 3 baino gehiago egin dituzte, ja? Berrondatik kanpo, Beñat eta Martin. Aiarane. Brave. Oso ondo. Izar Katrin. Seguro. Wall-E. Theory. Robot bati buruzko filma. Bai? Zutik. Zutik. Oso ondo. Izar Katrin. Bi erantzun, zuzen eta bi oker daude momentu honetan. Taulan. Post. Pixie Post, zuzena. Oso ondo. Aiarane, erantzun zuzenarekin taulako puntu guztiak zeuentzat. Pelikula bakarra dute. Bai. Galdetzen gabiltz. Cars. Cars 2 eta Cars 3. Baina baitira. Izar Katrin, erantzun zuzen bakarra eta komodina eskuratuta daukazu. Ez erregingo duzu erantzun edo erabili? Komodina. Noski hortarago da, ota. Baina ondo erabilita komodina, 150 puntu. Bat taulonetan erabakiko ditugu erabakitzekoak. Aiarane, zeuek erantzuten hasi, eta hirugarren errondan kirolari profesionalak dira. Jon Izagirre, Amaiur Sarriegi, Maialen Txorraut, Letizia Canales, Onintzen Beita, Olatz Salvador, Jokin Altuna, Unai Lekerikabe askoan, Nerea Mazo, Andoni Gorosabel, Aimar Oroz. Jokin Altuna. Pilotaria. Aimar Oroz. Osasunako jokalaria. Peñat Martin, erantzun bat bi komodin dituzue bai, Andoni Gorosabel. Alabeseko jokalaria, oso ondo. Aiarane. Jon Izagirre. Txirrindulari aparta. Izar Katrin. Letizia Canales. Surflari profesionala. Peñat Martin. Komodina. Komodina erabiliko dugu, erantzun zuzena, emoteko. Amaiur Sarriegi futbolaria. Aiarane, ondo pentsatu, kirolariak nahi ditugu. Onintza Enbeita. Onintza bertsolaria, kazetaria. Izar Katrin. Kirolari. Profesional baten izena. Maialen Zorraut. Piraguizta, bikain. Oso ondo. Beñat Martin, erantzun zuzen bakarra, komodina daukazue?
Komodina. Erabili egingo dugu. Leke, agertu da. Puntista. Oso ondo. Eta 150 puntu gehiago Zumaiara. Eta markagailuak zein da zuzena eta gero zeten txio. Neskak izarkatrei 280 puntu Iurretan. Zumaian, Beñatek eta Martinek 780. 540 Leizan, Aiaraketan ez. Eta Ixorretarrok, Izarre eta Katrin, oso ondo aritu zarete. Oso ondo aritu Lehian, zarete. baina batematek etxera joan behar duela eta Bai. zuei egokitu. Dena den, pozik aritu zarete? Bai. Gustora? Bai. Hemendik aurrera, dantzan eta gimnasian eta zirkoan ari zaretela ere, gogoratuko zarete gurekin? Bai. Ze izan da politxena, Katrin, biluzekue? Ze proba? Imintzioka. Bai. Imintzioka eta hemen nervi asko ez da izar? Bai. Azken ataina, ze moduz barrutik ikustie? Telebista barrutik ikustie? Ondo. Bai, Oso ez da? diferentie. Oso ezberdin, ez da? Bai. Ez hobea ez okerragoa desberdina, bueno, Ondo, horrekin ondo, geratuko ondo. gara. Eta ez zoazte eskutsi gainera, Zatozte, segulako saria ditugu Aupa! batzuentzat, mesedez. Motxila, kantinflora, tori aurrera, txapela, Izar eta Katrin, mundiala! zirkola eramateko ados. Eta neskak, Ondo, eskerrik asko! Azte itxura, minuzeko mainguru honek, Zumaiarrak, Beñat eta Martin batetik, Leitzarrak, Aiara eta Ane bestetik. Ondo? Bai, Aurrera egin duguta, bueno, publikoari esker ere bai, ez da? Haze publikoa. Zuentzako abestia ere bururatu zait. Orereta, orereta, orereta. Dena ez dute hori, Ondo. Ba, txalo bero bat zuen, mesedez. Ze ondo. Orain, festa giroa pixka bat eten da, kenduko ditugu tramankulu hauek. benetan, kenduko zuz? Bai. Ze, ja, egin beharreko egin dute, eta orain ari beharko dugu, bota lasai bestela. Telebista bat. Sokatiran, serio demonio ari beharko dugu, Erantzuna gozen eta argi bota mesedez, Leitzarrak, zuek puntu gutxiagorekin sarkatuta, erantzuten lehenbizikoak izango zarete. Hartu lekua, Sokatirara goaz. Denbora. Gizakiok zer gara? Ornodunak ala ornogabeak? Ornodunak. Bai. Ze koloretako hilea du pirritx paiazoak? Arroxa ala morea? Arroxa. Ondo. Nork sendatzen ditu animaliak? Albaitariak ala arotzak? Albaitariak. Hobe, bai. Zer da Virgo? Zodiako zeinu bat edo planeta bat? Zoriako zeinu bat. Oso ondo. Zein formatan zatitu ohi dugu pizza? Triangelutan edo karratutan? Triangelutan. Bikain. Zein da zetak taldearen abestia? Zeinen ederra izango den ala zeinen polita izango den? Zein ederra izango da. Bai. Ze katetan aurkituko dituzu euskarazko saioak? ETB baten edo ETB bin? ETB baten. Ondo. Nortzuek aurkezen zuten lehen mi luze? Ilaskik eta Kikek edo Ilaskik eta Mikelek? Ilaskik eta Mikelek. Ilaskik eta Kike? Ze herri da handiagoa, Durango edo Berriz? Durango. Durango. Non egoten da Gernikako arbola neguan? Gernikan ala Mundakan? Gernikan. Gernikan. Goazen telesaileko zemagarren demoraldia ari gara ikusten? 10garrena edo 7garrena? 10. 10. Zein herrialde da handiagoa? Frantzia edo Portugal? Portugal. Frantzia. Nola dantzatzen da fandangoa? Kriskitina eginez edo txaloak joz? Kriskitina. Ondo? Zenbat gradutan irakiten du urak? 100 edo 1000 gradutan? 100. 100, bai. Zer dira handiagoak? Zigalak edo otarrainak? Zigalak. Otarrainak. Zein da bertsolaria? Maialen Lujanbio ala Maialen Sorzabal bere? Maialen Lujanbio. Lujanbio, zuzen. Izoz gaineko patinajea egiteko zer da beharrezkoa? Patinak edo eskiak? Patinak. Patinak, noski. Zein garraio ibiltzen da Gasteizko kaleetatik? Tranbia ala metroa? Tranbia. Tranbia. Abenduko zein gautan etortzen da Olentzero gure etxetara? 24 edo 26? 24. Ikain. Zein da musika nota bat? Si edo mo? Si. Si, bai. Zenbat minutu daude 2 ordutan? 120 edo 200? 120. 120. Zein da goazeneko pertsonaia bat? Bosko ala Alberto? Bosko. Ikain. Olentzero hori opariak eskatzeko zer egiten da? Gutuna idatzi edo telefono zeitu? Gutuna idatzi. Ondo. Nola egiten du bihotzak? Taup edo tipi-tapa?
Taup. Ondo. Non dute gure autoek volantea ezkerrean ala eskuman? Eskerran. Ondo. Non dago Disneyland parkea, Parisen ala Madrilen? Parisen. Zenba dira Neomak musika taldean? 7 edo 5? 5. 7. Zein da hegaztia, arranoa edo amarauna? Arranoa. Arranoa, bai. Zein da TikTok aplikazioaren logoa? Musika nota bat edo kamera bat? Musika nota bat. Bai. Zer dago Euskal Herritik gertuago? Bartzelona ala Erroma? Barcelona. Bai. Zenbat da 48 5 ala 4? 5. Zein kolore du jokok? Urdina edo horia? Horia. Horia. Gaur asteazkena bada, zein egun izango da etzi? Ostirala edo astelena? Ostirala. No. Ze esan nahi du erraldoia hitzak? Oso handia ala oso txikia? Oso handia. Bai. Zein ibai da luzeagoa? Nilo edo Mississippi? Nilo. Nola da 15 zenbakia erromatarrez? Ixa V edo ixa D? Ixa V. Zondo? Epa. Nola esaten zaio arraunean norabidea aldatzeari? Jirabira edo ziaboga? Jirabira. Ziaboga. Zein da uraren formula kimikoa? H-bio edo OH-bi? H-bio. Hortzetako mina baldin baduzu, nora joango zara? Dentistaren gana edo nutrizionistaren gana? Dentistaren gana, ondo. Ze izan ohi dute normalean elizek paretetan? Gurutzea edo triangelua? Gurutzea, oso ondo. Nola du izena lurrazpian dabilen garraio bideak? Metroa edo tranbia? Tranbia. Metroa. Zenbat gurpil ditu trizikloak? 2 edo 3? 3. 3. Non daukagu barraskilo ezurra? Sudurrean ala belarrian? Belarrian, bai. Zer dago Euskal Herritik urrutiago? Mosku edo Tokio? Mosku. Tokio, ze urtetan emititu zen goazenen lehen filma? 2008-2012? Ui, jarramatu baitu! Zumaiara iritsi dago. Bai. Abia hartzen du, tokatiak momentu baten, harrapatu gaitu mutilek. Ze ondo ibili zareten. Zemuz? Ondo. Sokatira oso luzea izan da gainera, Bai, oso trebietielako. Martin, baina pena orain. Pena orain, baina oso programa hori zui, Bai, ez da? Bueno, ze izan da honena, miluzetik? Hola, programatik, ze izan da honena? Miluzeko esku. Miluzeko eskua izan da? Abestia eta hori guztia, ez da? Danak asmatu duzelako, erantzun danak asmatu zigelako. Eta hemenik aurrera, Zumaian, besterik ez da izango, Beñat eta Martin haze artistak. Eta haze opariak eurentzat, begira, zuetzat ere bat gauta. Apa, bikote! Dejo dizuetan! Motxila, txapela, kantinflora. Zer gazto, Gero arte! Apa Zumaia! Apa Zumaia! Finalean dira, Aiara eta Ane, gure leitzarrak. Eskotan aipatu izan da, leitzarren kasta, sasoia, argitasuna. Ez zarete gutxiago izan. Pozik? Bai. Leitzako herriari, zerbait esan nahi? Adi jarraitzeko finala. Bai. Kusi miluze, leitzarrok egunero, noski. Gaur bereziki, 2 leitzar baititugu finalean. Zoi pozik? Bai, oso. Eta urduri ere bai, Zerne, gaur zakuan jokoan dugu. Irrizarri landera joateko familia guztiarentzako bidaia zoragarria. Oso ondo! Sekulako saria banatu behar dugu. Bueno, eskuratu dute bai orain, kultur produktuak erosteko dirutxu, Ja, hori eskuratu duzu, Aiara eta Ane. Eta sari nagusia hortxe, jokoan jarriko duguna. Bueno, Aiara eta Ane prest lanerako. Etxetik, prest lanerako, bueno, badakizue astea berezia da, eta aplikazioa bereziki umeentzat eginda daukagula, orduen etxeko txikienek ardezatela telefonoa, eta gurekin bat egiteko momentu iritsia. Tenera amasari ditugu banatzeko. Oso ondo. Berriketa. Eta oso ondo. Zutik mesedez, horren eta ikastolako gure publiko zoragarria. Oso ondo. Erori gabe, Eta guztutik zue itxaluek ematen. Eskerrik asko. Oso ondo. Aiara, Ane, urduri hasieratik. Bai. Orain, urduriago edo ja... Lasai egon. Ni lasai egon. Ni urduriko. Vale, ondo. Bat, lasaiago besti urduriago. Erdibide bat topatu beharko dugu. Kirol zaleak zarete, hori esan dugu. Eta kirolari eta gustatzen zaizue. Bueno. Venga, esan kirol bat, asko gustatzen zaizuena. Eskubaloia. Eskubaloia. Eta eskubaloia zatekin egiten duzue? Baloiake. Baloi edo pelota batekin, ez da? Bai. Aiara, Ane, ondo pentsatu erantzunak. Adi, baloi edo pilota borobila erabiltzen da kirol hauetan.
denbora. Surfean, bai edo ez? Tenisa. Eskrima. Golfa. Errugbia. Kriketa. Sokatira. Lasoan. Arraunean. Eskuasean. Badminton azkena. Egiaztatu egingo dugu. Aiarane, 3 akats bakarrik. Nahi baduzu egiaztatu? Bez itxun 3 fallo. Bat puntu barrok. Ez eskrimagak iuzet. Baina egiaztatu dezakezu, 3 aldatu barik bebai ikusteko ondo basabil. Egiaztatu? Ia zertatzen den. 2. Beste 2. Azken segunduak. Aiarane, zeurduritasun. Urrezko galdera. Aiarane, oinu txik aritu ohi dira bitan denbora. Oinu txik, zeintzuk egiten dira oinu txik? Zemuz, neskak? Urduri oso urduri guain bai. Tenisean. Baloi edo pilota borobila, bai. Tenisako pilota. Golfa, bai. A ber, Bai, borobila da. Makilarekin astintzen den pilota hori. Surfean, ez. Zer erabiltzen da surfean? tabla. Noski. Arraunean, ez. Zer erabiltzen da arraunean? Arraune. Baita ere. Sokatira, ez eskoremoan jarri dugu. Zuzena da? Pilotarik ez soka bai, noski baina. Eskuaxa. Bai eskoremoan utzi dugu. Zuzena da? Bai. Trinketaren antzeko zelai batean, pilota batekin jokatzen, bai? Errukbian. Pilota badago, Bai, baina ez da borobila. baina ez da borobila. Zuzena da, erantzuna? Hori da, baloi obalatua. Lehenbizikoan atzema diozu da nia. Ondo. Eskriman, pilota baloi borobilik ez. Zuzena da? Zer erabiltzen da eskriman? Ez pata moduko. Patak, hori da. Lasoak bidai asko egin du alde batetik bestra, baina bai eskoremoan geratu da. Zuzena da, erantzuna? Oso ondo, aspaldiko pilota modalitatea tenisaren tankerakoa. Bosa derra ikusteko. Bai. Kriketa. Bale. Pilota borobilik ez. Esan dugu. Zuzena da erantzuna? Oh!
txapelketa beisbolaren tankerako da, eta pilota bat izaten da hor jokoan, eta badmintona luma batekin jokatzen da. Ez da pilota borobil bat. Luma itxurako... Bueno, bale. Hori. Orain irudikatu dugu, ez da? Bai. Urrezko galdera. Oinutxik aritu ohi dira bitan galdetu dugu. Surfa eta eskrima aukeratu ditugu. Surfa zuzena derantzuna. Noski, taula gainean olatuak hartzeko. Oinutxik. Oso ondo. Daukagun sari hobetzeko aukera. Eskrima asmatuta. Oinutxik. Zer neskak? Erantzuna jakin nahi. Bai. Erantzuna asmatzeko dugu ez? Eskrima. Aukeraketa zuzena izan da? Arraunean. Gutxi zertzen dira eta traineruetan. Oso ondo. Aiarane, baina zoragarri egin duzu arraunean. Oparitzuek. Eta sarita. Gure leizarrentzat. Aiarane, oso ondo. Kultur produktuetan gazatzeko. Eta motxila opari sorta zoragarria. Eta igual sari honena, Leitzarrak biharko finalan, bihan ikusiko ditugu, hau batzuek. Zabikote. Ezin duzu eutxik egin, konbidatuta guztiok. Probate. Mila esker gabon. Zuek.